handik zailtzea. Gure belaunaldikoak bastante larri ginela io ginen taulara. Oraingoak aldiz, umemoko direla, jada badira telebistako izar. Denborak esanen digu ze norainoko ibilbidea eginen duten, akaso luzea eta loriatsua, zeren indar eta ilusio zanpaturik baitaude, beti zu taldea! Eta zatozte, gonbidatu guztiak. Eta alaxe joan zaigu bada, ator kantari ator 2003. Zestoako mainuetxe honetatik, osasuntsuago, indar berriturik, aurre egin diezaiogun, etorkizunari elkarrekin, denok batera inorez soberan, gure herria justuago eginez, mundua ederrago eginik. Anaietasunean bada kanta ezagun guztiok alkarrekin, ator, mutil etxera.